Erbelen hautespen programaren baitan, erreginen errendimenduen probak egiten ikasteko 6 bideo motz prestatu ditugu. Honela, testatzaileak non ikasia izango du proba hauek egiterako orduan. Protokoloan jasota dago, testa hauek nola egin behar diren eta behar bezala azalduta agertzen da. Testak egiten ditugunean, honelako fitxa batean apuntatuko dugu erregina bakoitzari dagokion datuak. Fitxa bakoitza erregin bakoitzarei lotuta dago. Honela, hemen testatzailearen izena jarri beharko dugu eta hemen behean erreginaren identifikazio kodea. Ondoren, test bakoitza egiten dugunean, egun horretako data jarriko dugu eta test bakoitzaren azpian dagokion zenbakia. Honela, osatuz joango gara urte guztian zehar, 7 edo 8 data desberdinetako datuekin. Erlategiaren kokapenak leku egoki batean egon behar du, polen eta nektar iturri egokia dagoen leku batean, erlauntza guztiak mota berdinekoak izan behar dute, lastro motakoak denak edo dadan motakoak denak, eta erregina guztien, kolonia guztien maneiluak berdina izan behar du. Denak berdin tratatuak izan behar dira, ahalik eta datu egonkorrenak jasotzeko. Testak egiten diren eguna egokia izan behar da, eguzkitsua, haize gutxirekin, erletan ibiltzeko moduko egun bat da egokiena, eta behin testak egiten hasiz gero, erregin guztie egin behar zaizkie egun berdinean. Gaitzen kontrola behar bezala eramateko, espatulak, eskularruak eta bar behar bezala desinfektatuak erabiliko ditugu, saiatuko gara kolonia batetik bestera materialik ez aldatzen eta erleren bat gaixotuko balitz, fitxan apuntatuko genuke eta programatik erretiratuko genuke. Neurtuko dugu erle populazioa, ume kopurua, erdiko umearen indarra, erleak laukian egoteko daukan joera, mantxotasuna, erlekumea botatzeko joera, higienerako testa egingo dugu, barroaren infestazio maila erle helduetan, eta azkenik ezti ekoizpena neurtuko dugu. Hazkuntza programaren baitan, erregina desberdinen konparazioa da gehiena interesatzen zaiguna. Testatzaileak jakin behar du erreginen arteko desberdintasunak atzematen eta jasotzen. Hori da daukagun interesik handiena, desberdintasun horiek behar bezala jasotzea. Probak egiterako orduan, kea erabiliko dugu, eta kearen erabilera behar adina erabiltzea izango da. Hasieran 2 edo 3 aldiz sarreratik botako dugu, tapa kentzean beste pixka bat eta erleak eskatu hala erabiliko dugu. Asko erabili behar dugula ikusten badugu, esan nahi du erlea agresiboagoa dela eta ke gehiago behar dugula lasaitzeko. Mantxotasunaren balorazio egiten dugunean hori ere kontutan hartuko dugu. Zenbait probek batetik 4 balioak dauzkate. Bat beti da baliorik txarrena, eta 4 da beti baliorik onena.